Cocha.info. Gaur, Euskal Herriko txoko ezberdinetan bildu gara, hezkuntzako egoera tamalgarria salatu eta autoritarismoa albidetzen duten bitarteko ororen deuseztapena exigitzeko. Krisi testuinguruan hasi dugu ikasturtea. Gizarteko esparru guztiak berregokitu behar izan diren testuinguruan alegia. Kapital metak eta bermatzeko, hezkuntzaren berregokitzapena ere ezinbestekoa izan zaie. Eta gu izan gara, honen ondoriak pairatu behar izan ditugunak. Hezkuntzaren kalitatearen beherakada, espresio autoritarioen gorakadarekin batera. Ikasleen eskubideen urraketa eta ikasleekiko orokortua den jarrera krudel zein inhumanoa hain zuzen ere. Egoera hau, ordea, ez da pandemiaren baretzearekin batera desagertuko. Aurtengo ikasturteak, COVID-19aren argudiopean aplikatutako aldaketa oro, urrengo urteetan jarraituko dutela bermatzeko aurrekarriak jarri ditu. Hezkuntzan ireki den eszenatokia, ikasle langileon ikas zein bizi baldintzen okertzea, modu bortitzean gora egitea ahalbidetu du. Egoera honen aurrean, babesgabe aurkitu gara, antolakuntza indartsu baten faltan, eta gure eskubideen defentsarako mekanismoak garatzeko beharraz jakitun, borrokari ekin diogu. Dinamika abian jarri genuenetik, egunez egun indartuz joan gara. Batasunaren eta elkartasunaren printzipioen baitan gure antolakuntza gaitasunak handituz. Ikasle langileon defentsa egiteko bide bakarra hau dela frogatu dugu. Izan ere, asko izan dira ikastetxez ikastetxe identifikatu eta salatu behar izan ditugun autoritarismoaren espresioak. Alegia, infantilizazioaren, disiplinamenduaren, askatasun politikoen zein kontrol sozialaren espresio ezberdinen adierazle diren neurriak. Eta hauei aurre egiteko gaude gaur hemen. Neurri konkretuak lehiatzetik haratago hezkuntza eredu osoa irautzera goaz. Borrokaz borroka, hezkuntzaren gaineko langile kontrolean sakontzera goaz. Ikasturte honetako agertoki lazgarriaren aurrean kikildu ordez, indarrez eta determinazio zeldu diogu. Ikastetxeetako autoritarismoaren gorakadari aurre eginez. Argi izan dezatela, ez COVID-19aren, ez segurtasunaren aitzakipean, ez dugula ikasle langileon aurkako inolako erasorik onartuko, eta autoritarismo kasu ororen aurrean izango gaituztela. Ikasle langileon batasunaz, autoritarismoari kaina. Gora ikasle langileon borroka!